egun horretan, hiru eta kide baziren, bertan bainu hartzen ari zirela, besteak beste bertara joanak zirelako informazioa jasotzera, bertan Guardia Zibilen kontra operazio bat egiteko asmoa ere bazutelako, ikusita arroiak berak horretarako aukera ere ematen ziela, ezta? Azken finean hor arratoien trampa modukoa ere badelako, eta bertatik maiz xamar pasatzen zirela Guardia Zibilak, eta bertara joanak ziren informazioa jasotzera. Baino hartzen ari zirela, ordea, Guardia Zibilak agertu, hori da, bero zapa egiten zuela, eta bertan baino hartzen ari zirela, Guardia Zibilak etorri, eta haien artean tiroketa bat badago, eta horraino danak ados, Jose Luis Herbás, Guardia Zibila hiltzen dute. Horraino zalantzarik ez dago. Bigarren zatian da, zalantzak sortzen direnean, beste iturri ofizialaik diotelako, gerora hiru eta kidek bere buruaz beste egiten saiatu zirela, bik hil da bukatu zutela, eta bat zaurituta, eta amnesiarekin. Eta hain zuzen ere, bigarren zati hortan ikusten dituzu zuek zuloak badaudela, 21 zerrendatzera ere iritsi zarete, ez da? Bai, liburua oso konplexua da, ikerketa luze izan da, operatiboa 20 ordukoa izan zen, inoiz izan den luzena, baina, pixka bat laburtuz gu hasi ginen detaile bat itiraka. Bersio ofiziala zen, hor tiroketa bat egon zen eta Herbás sargentoa hil zuten, baina Domínguez Piriz, beste sargentoa, zauritu egin zuten. Orduan, Corcuerak handi lau egunera bersio ofiziala kontatu zuena kongresuan, esan zuen Pirizek odol asko galdu zuela. Eta hori zela kausa beste bi agenteak Piriz Nisanean sartu eta Zangotzara ihes egitearena. Orduan, horrek esan nahiko luke hilketaren ostean, 12 eta 10 eta ordu bat arte hortan, ez zegoela Guardia Zibilik, bertsio ofizialaren arabera, Irunberriko arroia. Corcueraren tesia hori, joan ziren Zangotzara larri zauritua zegoelako, arroia utzik geratu zen, ordu erdiz, ihes egin ziguten, eta momentu hori aprobetxatu zuten suizidatzeko. Hor girak hasi ginen, eta aurkitu genuen lehen kontra esana zen Pirizen odolarena. Odol hori ez da existitzen. Eta arrastorik eta agertzen inon? Aztertu dugu sumarioa, eta, gertatzen dena da, Corcuerak hori ostiralez esan bazuen, agenteek bi egun lehenago deklaratu zuten epailaren aurrean, eta inork ez du aipatzen, odola isurtzen zuenik, hori da detailea oso larri zegoela esateko. Orduan, inork ez du aipatzen odolik, Pirizek berak ere kontatzen duenean zauritutela, ez du esaten odola inspirik, Nafarroako klinikako txostenean ere ez du esaten odol asko galdu du zaurituak, ez, eta inkluso esaten du ordu bete iraundu ebakuntzak. Garbitu dugu, bala atera diogu, eta listo. Orduan, gure tesia da, zauritu zuten, bai, baina etzen larria. Eta Zangotzara joan ordez, bi Nisan zeukaten eta jarraitu egin zieten, eta hau gero Pirizek berak esango du, handik urte askotara, Historia de terrorismo Navarra liburuan, elkarrizketatzen dutenan, esaten du, bai, Nisanean metralletak genezkan, eta epailari izan dio, nik ez nuen tiro egin. Eta gero liburuan esaten du, bai, tiro egin nuen, metralletak hartu genituen, eta haji tiroka eraso genien. Hortxe mapan ikusi berri dugu, ez da bi tunel daude, arroia bera ezagutzen duenak, bat Irunberri aldetik datorrena. Eta Ledea. Hoi da, eta Ledea. Bi hoiek itxita, hor nolabait esateko, tokia zehatza da, ez da oso handia ere, eta bertan gertatu den guztia ordu tarte horretan, Guardia Zibilak joan edo ezoan, baina kontua da, Guardia Zibila eta etakide ez gain, jende gehiago ere bazela momentu horretan arroian. Esate baterako, Gasteizko haur batzuk eskursioan joan da, eta zuek ere iragarkia jarri zenuten, ea aurroien arrastorik ere topatzen dute zenuten, ez? Aurkitu ditugu, ziren 100 ume, Gasteizkoak, eta 12 begiralde. Horietako batzuekin hitz egin dugu, eta haiek esan digute, han bainatzen ari zirela, pixka bat Ledeako tuneletik kanpo atera eta polizia sekreta pasazela, esan ez egiten duzu hemen, atera hemendik azkar. Eta bidali zituzten arroila zeharkatzera oso osorik. Horren gu esaten dugu, nola da posible, 3 persona armatu han libre baldin badaude, 100 ume bidaltzea haien aurretik pasieran. Oso zentzuduna ez litzatekela izango. Ezinezkoa da. Batetik aurroiek eta bestetik bi turista holandar. Bai, turista holandarrana beste historia bada, garai hartan deklaratu zuten, eta gu gaietako bat aurkitu dugu. Hauek turista holandar hauek deklaratu zuten urren gaunan Holandara
joan ziren, edo bidali zituzten, eta 33 urtetan desagertuak egon dira. Garai hartan etzen atera entrevistari gaiekin, inon, argazkirik ere etzen ezagutzen, eta guk suerte izan dugu, oinatin dagoelako mutil bat, Ibai Garai, bera, Holandan bizi izan dako urtetan, erberera daki. Eta bilaka hasi zen, eta horietako bat emakumea aurkitu zuen, eta Marian Husken. Marian Husken. Eta Holandan da oso persona ezaguna, telebistan agertzen da. Zure gixako bat, harrek ere polizi giroko eta liburuak idazten dituena, zan ikerketak eta egiten dituena, eta honen gainean ere idatzia zuen. Bai, handiko duela 2018an, berak liburu bat atea du, hainbat kasu kriminalei buruz, eta han kapitulu bat dedikatzen dio Irunberriri. Berekin harremanetan hasi ginen, oso komplikatoa zen, ze beak nederlanderaz bakarri daki, itzuli behartzen genuen, dana. Eta, azkenean behintzat, emakume horrek pasa zigun, bere kapitula, eta kapitulo horretan gezurtatzen ditu bi gauza oso importanteak ministroak zantzituenak. Eta bata da, exactamente gu uste genuena, poliziak arroilan barrura datoz, beak. Eta bestetik, 3 militanteak, korrika datoz berarengan, kotxerik duten edo urduri, galdezka. Eta esaten du, 3 korrika datoz. Eta 3 korrika, gero, nola Nissana datorren, ziztu bizian haien gana, esaten du, agentek ikusi gaituzte, militantek hitz egiten. Eta berehala dator, Nissana eta haiek arbusto sasi artean eskutatzen dira. Orrun, gezurtatzen du, agenteak Zangozara joan direla, arroila utzik lagata, zurra da, eta gezurtatzen du baita ere, beste historia bat, Germanek dauka tiro bat hemen, masaile zurretik sartu da kopetatik ateatzen dena, eta gero beste tiro bat belaunean, eskuin belaunean atzean. Eta zabaldu zen, tiroketan zauritu zutela German. Holandesak ikusten du korrika datozela 3 eta korrika. Eta zauriaren arrastorik ez da. Eta hor ez dago inoz zauritua. Belaunean zauria daukan bat, ez da korrika joaten. Bai, hor beste aukera da gainera, eta kideek ikusita holandarrak bertan zeudela, batetik tentazio izan zezaketela, haien oldoan geratzea, nolabait ere armarri gisa erabiltzeko, ez? Jakinda lekukoak egon ezkero, libratuko liratekela, bizirik aterako liratekela, edo bestela, eskudo bezala edo erabiltzeko. Baina alakorik ez dute egiten, eta berriro iesean doaz. Dena oso azkarri izan zelako. Dena presakakoa izan zen, korrika datoz hauen gana eritxi, baina ezer erabakitzako Nissana gainean daukate. Bestela bi aukera zeuzkaten bata, holandarrai kotxeak kendu. Pistolak dauzkate, orduan pistolakin kargiltzak kotxeak kendu. Edo bestela haien ondoan entregatu, baina ez dute zertarko dugularik gainea datorrelako segituan Nissana. Eta beste kontu deigarri bat da, holandarrek ez dutela aipatzen umerik ikusi dutenik. Eta ehun ume, noski, ikusteko modukoak dira, danak errenkan hor arroilan bitartean badoaz. Eta umeek ere ez dituzte holandarrak ikusi. Hori da, horrek esan nahi du, momentu batean, holandarrak bertatik ateratzen direla. Ara, agenteek harrapatu indutuzte holandarrak, ikusi dituzte hitz egiten militantekin eta, klaro, ez dakite, hau laguna dira, ez dira konplizeak, orduan, gaina, Marianen bikoteak, argazki kamara bat dauka, ez dakibuka, argazkiak atera ditu edez, handik, noski, ateratzen dituzte, han bazter batea, eta holandarra bakarra izaten du, iritsi garenean arroilara, han 2 autobus daude, utxik, eta esaten du, handik ateatzea guazela, umeak igotzen nahi dira autobusera, baina nola, zure horti pasa behar zuten. Zuen teoria da, zuzen ere, atera zituztela, zuen teoria diot, beraiek ez dutelako baieztatzen, ez? Bere deklarazioa onartzera... Ambigua izan da. Baina garbi dago, berak egin zuen deklarazioak garai hartan, audientzean, epailaren aurrean, eta orain izaten ditun gauzak ez berdina dira. Berak lehen esan zuen, tiroak entzun, hurbildu zela eta militanteak zetozela. Eta hain esaten du, tiroak entzun hurbildu zela, eta Guardia Zibilak ikusi dituela, fusilak sorbaldaren aurka hauei tiro egiten, eta kotxean atzetik. Orduan, gure tesia da, eta ni uste nahiko garbi dagoela, lehen minututik Guardia Zibilak badaki hauek non eskutatu diren. Orduan, itxoitia daukate, refersuak etortzeko, eta gero horraziko da, bigarren zatia. Kontua da hori eguerdian gertatzen dela, 12 eta 12 tarte horretan, eta German, lehenengo etakidea agertzen dana, zaurituta agertzen dana, arratsaldeko 8:00 arte ez dela agertzen.
Orduan, denbora tarte horretan, ez? Zer gertatu ote den, horri bilizarete peskixan? Bai, peskisa egin dugu eta guzti helikopteroa klabea dela. Helikopteroa, Korkuerak esaten du, helikoptero bat zebilena, berehala etorri zen. Baina Gasteizko umeek esaten dute eta begiraleek, bai, gu autobusea agindua zela, helikopteroa, eta agertu zen, lur hartu zuen, Korkuerak esan ez zuena. Eta bertatik, jende armatua, agenteak, garrekoak, jatsi ziren. Eta kanpoan 6 o 8 Nissan zeuden, dena harrapatua zeuen. Orduan, gure tesia da, arroilan, arratsalde horretan mintzat, arroilan ez dauzkate, hortik kanpo dauzkate nonbait. Nola aterata ez dakit, helikopteroan posible da, edo auto batean ere bai. Ze gero epailea dator, praktikantea, medikua, apaiza, erizaina. Arratsaldean kazetariak ere sartzen dira, eta kazetariekin ere berdin. Arroila osua zeharkatzen dute, erakusteko erbaz non erori den. Ez diote erakusten Pirisen odolputzurik kazetariei, ez dagolako, gero asmatu du Korkuerak. Eta harrigarria da, han libre baldin badaude, 3 persona armatu, kazetariak ere han sartzen da. Ezinezkoa da. Guk hemen asko egin dugu gure tesia, ezinezkoak diren gauzak pilatu. Nolabait argazkiaren atzealdean negatiboa begiratu izan dugu, eta hala beharrez, zeren estaduak gordea dauka horko informazio guztia. Eta momentuz ez du ateratzen. Orduan, berak ematen digu guri askatasuna, guk gure... Horregatik zuek defendatzen duzue argi dagoela ez dakizuela edo babesle edo eragile izan den estatua, baina estatu krimen bat izan dela, bai, garbi dagoela. Bai, hori garbi dago. Eta gaina oso kaso berezia da, lehen aldia da eta aldi bakarra da estatuak esaten duena komando bat suizidatzen saiatu dela. Inoiz, etzen gertatu lakorik eta gerora, ere suizidioak beti individualak izan dira, eta izan dira beste baldintza batzuetan, espetxean edo ez hola enfrentamentu baten erdian. Eta honek garamatza kontu batera. Hor gertatu da, estatu krimen bat, noski eta froga pilo eta pila dago, gaur hemen ezin dituguna, denak azaldu. Baina estatu krimen badago. Gure zalantza da, estatuak hori babestu egin du, alegia, hori gertatu da edo hori egin dute garreko gizonek aurrez ere impunitate handia zeukatelako eta dena edo ia dena barkatzen zitzailelako. Hori egin dute jakinik, gero estatuak babestuko gaitu, edo agindua izan dute estatutik horrela bukatzeko. Ze horrek bihurtuko luke, kasu batean estatua izan litzake babeslea, baina beste kasuan eragilea edo istigazion esaten da.